Gaztelaniazkoren ondoren, goazen orain euskarazko sariarekin. Euskarazko saiakeraren alorrean, epaimaiaren iritziz, Miren Bilela Beitiaren Norberak maite duena liburuak, irakurketaren plazerra eta garrantzia defendatzen du. Eta metodologia dialogikoaren bitartez, klasikoak eguneko gaietara eramatea, gaztekiko hartu emana izatea eta irakurle gazten arreta piztea proposatzen du. Bilela Beitiak, estilo dotorea, idazkera jasoa eta prosa zaindua eta fina erabiliz sortutako testu biribila da Norberak maite duena, beraz, goazen ezagutzera Miren Bilela Beitiak idatzitako liburuaren zatitxo bat. Euripides tragediagileak Troiako guda mitikoaren ondorengo egunean kokatzen du Troiako emakumeak tragedia, hiriko harresi erraustuen ondoan. Gudaren ondorioak eta eragindako oinazea da gai nagusia, ez heroiak ospatzea. Emakumeengan, galtzaileengan jartzen du begia. Kristo aurreko 475ean, Atenas hiriak eraso egin omen zion hurbileko uharte bati. Euripidesek parte hartu bide zuen eta aurrez aurre ikusi gudak eragindako suntzipena. Troiako emakumeaken islatu zuen egoera horrekiko hartutako jarrera. Baina hurrengo mendeetan, egoera, ez da askorik aldatu dirudienez. Arazoak bizirik darrai. Horrek egin du antzeslana klasiko. Gizakia mendez mende arduratu duten gaietako bat, begi aurrean, errealismo osoz jartzen duela. Ez bakarrik duela 2005 urte idazle greko batek idatzi izana. Eta horrek berak egiten du guztiz berritzaile. Ikuspuntu aldatu baitu. Inoiz, historiak kontutan hartu ez dituenak hartu ditu gogoan. Literaturak agerian jartzen du, historiak mendeetan isildu duena. Gudak galdu, ala irabazi, herritarrak beti direla galtzaile. Are galtzaileago emakumeak eta haurrak. Alde hau ez da ageri hoi letra larriz idatzitako historian, edo gizarte arduretan aurreko mendearen azken urteak arte. Baina antzerkia, beti izan da gizatalde eztabaidaren agertoki eta elkarreragilea. Miren, zurea da iza. Arratsaldeon, zorionak Euskadi saridun guztioi, eskerrik asko sarituekin ospatzera etorri zaretenei, kultura eta hizkuntza politika sailari, sailburu jaunari eta zelanez epaimaikoei Norberak maite duena, nik maite dudana irakurketa aintzat hartu eta besarkatzearren. 2019ko udan Jonek oparitutako luma hartu, kuadernotxoa, eta idazten hasi nintzen. Testu laburrak, gogoetak. Horretan beti izan ditut etxekoak lagun. Jon, Paulo, Laura, idatzitakoaren jakinguraz galdezka. Aitite eta ama irakursaleen alabanaz, aita eta izeko osaba liburu erosleena. Onaino heldu banaiz, etxekoi esker izan da. Iñaki, eskua emoteko hurbil amildegi ertzean nengoenero. Miren, eredu izan zaitut, indargetu naizen bakoitzean. Gizakiak ez dira izaroak idatzi zuen Jon Donek 17. mendean. Ez gara uharteak. Nik lagunak eta lankideak zaituztet ondoan adoretzeko eta zuen gandik ikasteko. Argitaletxeko lagunak, Pello, Carmen, David, liburua begironuez hartu duzuenak. Gizakiak ez gara irlak, idazleak ere ez. Sarritan irudikatu da idazlea bakardadean, idazmaiaren gainean makurtuta. Baina ni ez naz inoiz bakarrik izan hau idaztean. Ikasle eta irakurle gazteen ahotsak eta aurpegi alaiak izan ditut inguruan. Zuei opa dizuet sari hau. Zuek gabe esen izango Norberak maite duena. Nire aitagina Reba Juanitok esate ban, zoazen lekura eroa izu beti opari bat. Holan esandako astutakoan ere beti egongo da zure oroigarria. Banik ez dut oparirik, baina liburua da gure oroigarri ederra. Zuena eta nirea. Geure irakurketak direlako liburu honen bihotza. Irakurketak eta batez ere
irakurle gazteak. Irakurketaren zutondoan hitza bizi da, hitza eta hizkuntza, elkarrizketa. Ez da hizkuntza elikatuko irakurketatik urrunduta. Irakurketan oinarritzen dira geure eta geure gazteen sustrai eta referente asko. Elkarrizketak izateko aukerak ematen dizkigu, eztabaidarako argudioak, gizartean ageri diren arazo larrien aurrean gogo eta sakona egiteko abagunea. Betiko diruditen oztopoei ikuspegi berria eranzteko egokiera. Eztabaida, elkarrizketa, jatea baino garrantzitsuagoa dela Ziotson Habermasek ikasle bati. Garrantzitsuena eztabaida elkar aditzeko bide izatea da. Herritar aske eta berdinen artean geure desberdintasunak alde batera usteko gai izatea, argudioen ariz deliberazio bidean. Herri arrazoia, arrazoi publikoa, sare sozialen eta manipulazioaren abarrotxaren azpian itzaliz doa aspaldion. Baina ez duzue ikusiko libururik ez irakurketarik eraso, zibereraso edo gaztetxoak itota dituen ziberbulinaren tresna lagungarri legez. Adimen artifizialaren arrisku eta erraskeriaren aurrean irakurketak bultzatutako hausnarketa dugu bidea. Hizkuntzaren aberastasunez, elkarren arteko ezagutzan sakontzeko. Irakurritakoarekin geureak diren bizipenak lotuz. Horrela jakin genuen Frangeli ikaslearen ahoz 10 urterekin zeharkatu zuela Atlantikoa Nikaraguatik eta 5 urte egin zituela aita ikusi gabe. Odisea irakurri zuenean eta kideekin solasaldian hitza hartu, bere hunkidura geure egin genuen. Telemako eta Ulisesen arteko elkartzean berak aitarekin izango zuenaren isla antzeman zuela esan zigunean. Irakurketan ataratako iritziak kideekin elkarrera ginean erabiltzean intersubjetibitatearen praktikara bideratzen ditugu geure erabakiak elkar ulertu asmoz beteriko elkarrizketan blaituz. Horrela ezagutzen eta maitatzen ditugu beste lurraldeetatik datozkigun lagunak eta kulturak. Maitatzeko ezagutu behar ditugulako eta ezagutzeko hitz egin. Liburu bat irakurtzen dugunean, hitza eta hizkuntzarekin lantzen den arte giroan murgiltzen dugu geure burua. Honen harira, Antonio Cándido poeta eta saiogile brasildarraren hitzak aipatu nahi ditut. Uma sociedade xusta presupone o respeito dos dereitos humanos e a fruição da arte e da literatura en todas as modalidades e en todos los niveis. É un dereito inalienável. Eta zer irakurri? Zer eskaini gazteei irakurtzeko? Goi mailako lanak, landuak. Horretan eredu gidari eta kide izan behar dugu bere ondoan, etxean, herrian, ikastetxean. Haur eta gazte literatura edo literatura abizenik gabe. Gaurkoa zein antzinakoa, klasikoan oraingoan bezain argi ikus ditzakegulako gizateria beti arduratu duten kezkak. Egun, Ukranian, Gazan, ikus daiteke Euripidesek antzerkian ageritako Troia suntzitua. Gure gazteek guda hurbil sumatuko ez zutela uste genuenean, bertan da. Eta herritarrak beti dira galtzaile, haurrak, emakumeak. Emakumeen egoera indarkeripean. Berehala dakusate hori irakurle gazteek batez ere neskek, emakumeen aurkako eraso gogorrak, hilketa bortitzak, salaketa gezurtiak, azaltzen dira solasaldietan. Ohartu egiten dira mutil gazteak, sarritan bere burua arriskutan eta ziurrak ez diren egoeratan ikusten dutela neskek. Hori astero, ia egunero hurbil bizi dugun borroka odoltsua dela. Irakurketa bakardadean, barne giro epelean gozatzen dugun saletasuna da. Mundu liluragarriak hitz ederrez hurbiltzen dizkigu. Baina eguneroko kezka eta bizipenez hausnarketa egiteko gogoaren garra ere pizten dugugan. Sugar hori kideekin solasaldian esateko nahia. Horregatik dira hain beharrezko liburutegiak. Ikastetxe eta institutuetako liburutegi eta liburuzain onak, irakurketa saioak eta irakurketa planak. Eskerrik asko.